Pandemiak osasun tragediaz gain utzi gaitu egoera baten, zail baten aurrean, ekonomikoki eta sozialki. Horregatik hauteskundeak hain garrantzitsuak diren. Behar dugu instituzio sendo bat, gobernu sendo bat, krisi hori aurre egiteko eta ahalik eta lasterren krisietatik ateatzeko. Horregatik eskatzen diegu jendeari bozkatzea. Oso garrantzitsuak dira hauteskunde hauek. Krisia oso larria izango da eta instituzio indartsuak behar ditugu aurre egiteko. Beraz, danak bozkatzera.